Bilboko herri bada, urtea dara matzagu, lehendik ere, bueno, auditoriak egin izan dira, udalereikinen kontsumo energetikoen inguruko auditoriak, egin izan dira kale argiterian sistema aldaketa, kontsumoa murrizteko talako gauzak, eta, bueno, pasaren urtean egin deguna da, energia iraunkorrerako plan bat egin, pixkat Europan 2030 helburuekin lotuta, eta pixkat guzti hori hobeto planifikatu, bai? Eta, bueno, hor gai ezberdinak ikutzen dira, bai, energia inguruan, mugikortasuna, bai, azken beren finean, iraunkortasunaren barruko plan bat dalako. Horren barruan, bai, egin deguna da, kiroldegian, orain, obra bat egin dugu, piztina onditu dugu, pues, kristona biltzaile pila ditu gure piztinak, gure kiroldegiak, baina piztinarekin batera aprobetsatu dugu kiroldegi osoaren sistema energetiko aldatzeko eta biomasa bueno, galdara berri bat jarriz eta silo batekin eta energia sistema aldatzea. Ez bakarrik piztinaren urberaren baizik eta kiroldegi osoaren adala kontsumotan ikaragarria da, eta da gure herrian behintzat gehien kontsumitzen duen eraikina, baina planifikazio hortan urrengoa izango da ikastola, bueno, horre ere ari geha ja, ikastola hondienean ere pues, biomasa galdera bat jartzen sistema aldatzeko, eta horrela udalereikin guztitan. Ez naiz errepikatuko, ze pixka bat da zuian aipatu dutena. Bai, esan planifikazio hortan ere importantea dela rekursoena eta perspektiba lantzen egiana da gure basoen kudeaketa hortatik nola gaur egun menpekotasun energetikoa dugun kuota hori ahalik eta gutxien izatea edo gure burujabetasun energetikoan kuota horiek handitzea, ez? Ordun batetik kudeaketa hori eta daukagun arazoetako bat eta hori ere lantzen ari gara da espazioaren planifikazioa. Bai, ze espaziotan jasoko dugun basotatik ateratzen dugun egur hori txikitu eta ezpala bihurtzeko, lehortzeko eta guzti hori planifikatu behar da, eta gure kasuan gaina hori lotzen dugu bueno, gugeak Gipuzkoako herrietako bat hondakinen bilketa gaikako bilketa egiten deguna eta apostu importantea egiten dugu organikoaren tratamenduan kompostajearekin, bai? Orduan, kompostajerako beharrezkoa da gaur egun 1600 familia baino gehiago egiten dute komposta Hernanin eta hartarako estrukturantea beharrezkoa da. Orain arte mankomunitateak estrukturante hori ematen zigun, baina bueno, Gipuzkoak hondakinekin daukagun tirabira guzti hori dela eta ja ez digute ematen. Orduan hor sortu zaigu beste arazo bat estrukturante horrekin ere bai, ez? Orduan bueno, ba, aprobetxatu nahi deguna da sortzen egin espazio hau, da espalak sortzeko planifikaziortan gero eta eraikin gehiagotan biomasa erabiltzeko, eta baita ere estrukturantea sortzeko gure hondakinen kudeak eta hortan gero eta jasangarriagoak izateko, ez da gure frakzio organiko hori gero eta gehiago konpostatzeko eta horre ere planifikazio bat baukagu. Baita ere esan guzti hortan ere kokapena beste elementu garrantzitsu bat badala, ba, alik eta oso leku zentrikoan antolatzen ari gea, gerora eraikinetan eta bueno, alik eta garraio motxenak izateko, eta badala alde batetik, bueno, gu herri mailan lantzen ari gea ikuspegi bueno, energetikotik, baino perspektiban ere badaukagula eskualde mailan bueno, arlo sozioekonomikotik eta enpleguari begira eta proiektu bezala eskualde mailako basogintzan edo lur publikoen kudeaketa horrekin bueno, ba, biomasa sortu eta horrekin energia sistema pixka zirkuit hori itxi. Nolabait, arlo sozioekonomikotik ere proiektu bat ere lantzen ari gala honen inguruan. Eta hori xea, ez daiz gehiago errepikatuko, ze gauza bera da.